Emakumearen presentzia 20. mendeko merkataritzan erakusketa inauguratu berri dute Igartzako monumento multzoan. Bertan, Beasaingo kale nagusian denda zein tabernez arduratu diren emakumeen historiak kontatu nahi izan dituzte. Bide luze plazatik hasi eta Loinazko San Martinen estatuera arteko bidea egin daiteke erakusketan barrena. Europako Europako jardunaldien barrun antolatzen da erakusketa hau. Aurten jardunaldi horietan gai bezala ondarea emakumearen emaria da, eta guk idea hori hartuta, gure helburua izan da batipat emakumearen jardun hori bisibilizatzea eta errekonozimendu bat egitea, ondo dakigun bezala ezkutatuta egondalako eta kasu gehienetan kontun hartu gabe. Erakusketa honetarako espreski hartu dugun gaia izan da emakumearen presentzia Beasaingo kale nagusiko merkataritzan. Merkataritzan zergatik jarduera ekonomiko nagusienetako bat izan dalako emakumeek presentzia izan dona, eta kale nagusin zergatik, Beasain oso handia da, 20. mendeek urte asko dauzke, eta lagin bezala hartu deu kale nagusie, merkataritza gune nagusia izan dalako Beasainen. Bildu deuna izan da, informazio biografikoa, komertzio edo denda edo taberna askotakoa, ahal izan ditugun denak, hau esan da, aprobetxauko eta esateko, barkamena eskatzeko sartu ez ditugun hoi, eta informazio biografiko horren barrun sartzen ditugu, pilatu ditugu ahalik eta irudi gehien, bai emakume langile hoiena, eta bai dendaren iragarkik, dendako irudik, eta lizentzia hartuko dute gazte bezala katalogatzeko nere burue, gu gaztek hemengo gauza asko ez ditugu ezagutu, eta hori ere horregatik gonbidatu nahi nuke jende erakusketa ikustea, bizi izango ditulako gure aurreko haiek bizi izan zituten gauza asko. Adibide pare bat jartzearen, Larrañaga Drogerin, Inaxik eta Pepitak mediei puntuk hartzen zizkien, ze esan nahi da horrek, gaur egun mediatan karreran bat ateazkeo bota egiten dugu eta berri batzuk eosi. Orduan, konpontzea ematen zituzten. Eta beste bat aipatzearen, Loinaz tintorerin aipatzen zuten nola norbait hiltzen zanen, ohikoa izaten zan senitarteko edo gertukok, dendara joatea erropa beltzez tintatzeko. Eta gauza horiek ikasi ahal izango ditugu bizi ez genitunok. Gero noski, garai hartan bizi izan zienak, ikusiko dute behaien haurtzaroa, behaien garai haiek kuadro hauetan ikusiko dituzte. Eta, pentsatzez gustauko zaiela eta gomendatzen diet etorri eta ikustea. Lehenik eta behin, eskerrak eman